Bale, Eki! Bai! Bueno. Iepa, zer moduz hor? Imanol Galfarzo naiz, eta oin otordutxua prestatu behar dut, hemen daukate dana gertu, piparrak eta kipulak, gorria berdia eta zuria, asmatuko duzeo zer jateko orain. Bueno, hasiko naiz. A ber, hau, bero, zabaldu hau. Erremangatu ere pizkat, ze bestela. Ordu azezaten nuen, otordurako daukagu hemen kipul zuria, piper gorria, eta horrek niri ideia bat eman dit. Segin behar dugu honekin, badakizu segin behar dugun, ez da holan misteriorik. Ez badakizue, laizter asko egingo duzu. Segira, 2, 3, 4, 5. Eta hemen dauzkau, zer da hau? Ze kolore di hauek, Italiako ikurrinaren, ez, Euskal ikurrina, begira. Muntatuko dugu ikurrina, bai? Venga. Venga. Perfecto izateko falta piper gorria. Importantiena, piper gorria. Baina berdin ja. Ite egingo du gero, gorritasunaren importantziaz. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Grabatzen. Eki. Ba, esaten guzu, Espartako gure tradizio politikoan dau, batek zu zoratuta zau, ez nau zoratuta, da imaginarioen kontua. Espartako da nire tradizio politikoan dau ere. Eskerrekoa zara bezala, abertalia zara bezala. Independentzia posible da. Imposible da gaur, eta posible da bakarrik sujeto independentzia zale bat eratzen bada eta artikulatzen bada. Ni nahi nukeo, eguneko 80 izatea independentzia zalea eta doazen aurrera, baina gauzak ez dira hola orduan, eratu behar da lako estrategia bat. Eguneratu behar da, zer egin behar da, zenbaki horiek igoteko, ez? Gakua da nola konbentzitu jentia. Independentzia nahizu, okerra bizitzeko? Ni desde luego, ez? Independentzia zalea. Zuk jaten baduzu independentzia imposiblearen eremuan, ez gaur ez daude baldintza, orduan ez duzu horren alde burukan egin behar, ez? Jente asko euskeraren kontuekin bizi izan dela oso eroso, negar egiten. Negar, hori da hitza ez dakit. Justizia sozialaren ideia hori, gure identitate zeina handienetaikoa hori da. Agian, hizkuntza edo historia baino handiagoa. Heldu da momentu bat nun agia ezkerra abertzalea, ez dago zerta esan behar ezkerra abertzalea da, Euskal Herriko ezkerra eta kitxo. Zer esan nahi du Euskalduna desagertu egin behar dela? Esan nahi du irabazi egin dugula, lortu behar dutela momentuan nun kudeatzen duten Euskal esparrua esan gabe Euskalduna garela. Horrek eramaten gaitu Euskal berezitasunetik unibertsaltasuna lantzea. Eta unibertsaltasuna esan behar dugu, hori izan nahi du, gainditu dugula gure berezitasunaren betik Euskaldunak zaharrenak, hori gainditu dugula, eta ja, pizkat normaltasun kutsu bat ere lortu dugula. 1, 2, 3. Hori da, ez da besteik, nik ez dakit.